Hementxe dira. Bai, azken metroak egiten. Azken txampan. Eta hori dakagu, lan erditan egindako referentzia, eta ez dut uste hori hankasgora botako dutenik eta zailkatuko dira. Begira kronoa. Denborarik onena ez daki lortuko duten, baina hortxe izango dira. Nik uste baietz. Denborarik onena markatuko dute, justuan. 11 minutu eta 9 segundo. Errespetoz beste guztien denborak aztertu behar ditugu eta zain egon, baina miraririk espada. Getaria, Tolosa, Zumaia, Galizia eta Bizkaia izango dira bihar 11-etatik aurrera final handian. Ziabogan Valentziaren denbora badagu orantxe, 6:23. Torrebiejarena lehen eman dugu, 6:37. Ogrobek 6:26. Betulok 6:24. Eta bat falta da oraindik, maniobra egin gabe dira Badalonako Nautikokoak. Baina denborak ikusirik argi dago koska dagoela eta hauentzat B multzoko ontzientzat ezinezko helburua izango dela hemen finalerako txartela lortzea. Baserri, ezan daiteke ia dena erabakiri dagoela. Oraindik estropada noski jokoan dugu, baina favorito guztiek amaitu dituzte lanak. Getaria, Tolosak 11:09 denborarik onena, Zumaiak 11:10 bigarren, Galizia 3. 11 minutu eta 11 segundo, Bizkaia 4. 11:23, eta oso aipagarria Bizkaitarrek egin duten lana bueltatzerakoan. Lan erditan 7. denbora markatu dute, eta gero poparian ongi aritu dira, eta 4. amaitu dute. Aurre hartu diete bueltako luze horretan San Juani, Hondarribiri eta hori Baserri. Bai, gehien bat hori lan erditan hori 4. leku horretan zegoen 9 segundo 24 eta Bizkaiak 3 segundo gehiago zituen, eta pentsaba amaieran Bizkaiak hori segundo bat atea di horrek esan nahi du hori baino 4 segundo azkarrago etorri dela popareko luze horretan, Hemen Ferrolgoak dira, Artabria ontzikoak. Kronoa pantailan da oraindik, baina metro asko falta dituzte, ikusi sailkapenean 9. tokira joango lirateke une honetan. Eta 9. azkena da, beste guztiek ez dutelako amaitu. Orain arte Astilleroren denbora 11:17 segundokoa da 8. Eta Artabria 9. tokira joango da. Hortxe ditugu. Bai, 33 paladan ikusten da, nekeakin eta ohitura hundirik ez dutela eta poliki urtero ikasten, 12 eta 40, hauek Galiziako ligan aritu izan dira, baina estropadak gutxiago egin dira. Eta hortxe da beraz Artabria, heldu da. Eta urrengoa Torrevieja izango dugu. Bien bitartean pantailetan oraindik denbora bat falta da, Ziabogari dagokionez, hain zuzen Badalonako Nautikoren denbora. Eta argi dago goiko postuetarako lehia izan dugula, eta Bizkaitarrek pausu galanta eman dutela bueltako luze horretan. Torreviejako emakumeak hemen txedatoz orain, Yolanda Morales patroi lanetan, eta pentsa diteke hauentzat helburua 12 minuturen buelta hortan zartzea izango dela. Irabazleak Getariak 11 minutu eta 9 segunduko denbora markatu du, eta bat 13 gora ere izango dugu. Pentsa diteke baietz, Baserri. Bai, ikusirik horre... Ez daude ohituta gainera, traineruan aritzera, beste erabateko arraunketa egiten dute. Bai, ikusten da, antzemango da hori. Erabat, bezuakin tiraka arraun egiten dutela, ez dutela ohiturik hemen, aulki mugik horretik datoztenak, direla gehienak, eta zailtasunak ontzia honekin, Hortxe, Valentziarrak, 12 minutu eta 12 segundo. Hobetu dute, Aixa, Galiziarrena, Artabriak 12 eta 40, Torreviejak 12 eta 21, Valentziak 12 eta 12 markatu du. Eta 3 arraun elkarte ditugu oraindik. Helmugaratzeko Ogrobe,
Betulo eta Badalonako Nautiko. Ogrobek 9. denbora markatu du Ziaboga garaian. Eta hortxe, 12 minuturen bueltan. Duin, 12 minutu eta 3 segundo Galiziarrentzat. Eta momentuz, Astilleroren atzetik zelkapenean 9. tokian ditugu. Eta hemen beste zelkapen badago, Baserri, beste multzo honetan, B multzoan, apalenen multzoan, momentuz Ogrobek markatu du denborarik onena, 12-0-3. Eta bada zerbait. Multzo horretako azkarrena izatea, hori izango da haien garaipena gaur. Dudik gabe, beraien arteko lehia hori, kanpoan geratu diena, hori jo, bosgarren, 11-25, eta ja besteari 27 ondarra bi horre 3 talde sartu die, eta jo 37 Astillero, 8. Horre 12 segundo tartean sartu die, bosgarrena eta 8. Eta gero ja besteak ja 12 minutura jondie beste ontziak, eta oraingoz denbora txarrena egindako Artabriak horre 9. atera den horrek 12:40 hurbiltzen, ez? Hementxe dira, Kataluniarrak, Betulo Arraun elkartekoak, Fortunakoen traineruarekin. Neko lanakin eta bukatzeko goguakin, ez, Den erabaki dago beraz, arraunzaleok, biharko finala handian Getaria, Tolosa, Zumaia, Galizia eta Bizkaia arituko dira. Hortxe, amaiera Betulo Arraun elkartekoentzat, 12 eta 24 denbora markatu dute, Torreviejaren atzetik. Eta falta dena, Badalonako Nautiko da. Epaimaitik ez digute eman hauen denbora Ziaboga garaian, baina badatoz, bai erdian hortxe, lanean, eta atzetik ontzi mordoska bat, biharkoari begira prestatzen. Biharkoari begira, egundoko ikusmina dugu eta gizonezkoen bigarren jardunaldiari begira, Baserri. Borroka izugarria dago eta esan daiteke bi egunetako estropada dela, baino aurten egun batekoa bakarra bihurtu dela, ez? Iazko igandean egindako lanak ezertako espalu balio bezala da, 0-tik astea, segundo bateken altxorra daukate kaikukoak, zestaokoak, baino hori ez da ezer, hori ez da ez lo hartzeko eta ez filatzeko ere, eta Bilar berrikotik hasi eta hilo biziko estropada uste dut ikusiko dugula gehien bat biloen artean, eta besteak ere ez dira manku geratuko eta jarrituko dute hor biloitako batek utzeingo balu, besteak erne utzein hori jabetzan besteak hartzeko, ez. Hori dena bihar, ikusgai, ETV baten, ETV esaten ere bai, ETV baten programa berezia, 11 laurden gutxiagotan, 11etan emakumeen finala izango da, finalerako txartela lortu dutena, Getaria, Tolosa, Zumaia, Galizia eta Bizkaia izan dira, 5. tokia, toki madarikatua, gaurko lehia honetan, Oriotarrentzat izan da, gero San Juan, Hondarribi, Astillero, Ogrobe, Valencia, Torrevieja, Betulo, Artabria eta oraintxe azken lanak egiten, Badalonakoak, Natazio Badalona, 13-0, protagonisten txanda beraz orain, Juanan Legorbururen gehiago, orain Bizkaitarren ordezkaritza, bien bitartean hementxe duzu zailkapena, Getaria Tolosak denborarik onena, zailkapen ofiziala, 11-0-9-24, Zumaia 2, 3. Galizia, bi hauen artean 2 segunduko tartea, biharkoari begira beraz honek ekarriko du ikusmina, 4. Bizkaia, 14 segundora, gero Orio 5, 6. San Juan, 7. Hondarribi jarraian, Astillero, Ogrobe, Valencia, Torrevieja, Betulo, Artabria eta Badalonako Nautiko. Eta